laino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, hona hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, jiji, jingle herri, bat gehiago zara. Jingle Kids. Zirrararen bila! Barkatu. Ui, amaitu da azkenean. Ez dut aspergarriakorik ikusi aspaldian. Ia loak hartu naiz. Krispetak bikainak dira. Ez, honek ere ez du balio. Inor ez da ikaratu pixka bat ere. Oso, beldurgarria izan da. Beldurgarria, Nikola? Oio guztia. Naiz beldur. Ni enago beldurtuta. Ez da inor beldurtu eta Halloween etzi izango da. Tira, guazen traban. Nik neuk suspense handiagoa espero nuen. Bai, argi dago ez dela Hitchcock. Proiektagailua gorde, tapa itxi eta bultzatu. Eskerrik asko laguntzagatik traban. Zure filma oso astuna da. Entzun duzu zer esan duten? Ez dute zirrararik sentitu. Hori ez da Halloweeneko giroa. Tximeleta. Ikoratuta egon beharko lukete. Zer idatzeko dut nik igandeko alean. Ez dago mamu albiste triste bat ere. Kolabozatuak baino ez herri osoan zehar. Katalin! Ikaragarria izan da. Traban? Mamuak ez dira benetakoak. Ez da inoiz frogatu mamuak ez direla benetakoak. Baina mamuak benetakoak direla ere ez da inoiz frogatu. Orduan ez dira benetakoak, ez da? Probabilitatea 50%koa da. Baliteke benetakoak izatea edo ez izatea. Ondolo egin. Mamuak ez dira benetakoak. Eta kito! Zer da? Zer jazu? Zer gertatu zaizu, Grace? Zer duzu? Orain gurekin zaude. Grace, dena kontatu behar didazu. Grabatuta daukazu. Zer kontatzea nahi duzu? Hartu, ikusi zeuk. Ni lan eta lan aritu naiz festarako dena prestatzen. Oraindik gauza asko dago egiteko. Ikusgarria! Utzi ikusten! Grace egon hortxe, hori da, horrelaxe. Beste bat, bai bikaina, albiste harrigarria izango da, zirraragarria. Azken ordukoa, mamua jingle herrian, zirraragarria. Giroan, bapatean, norrondoan, norbait zure esperoan. Ez eskutatu alferri, etxean gorderi. Hemen ez da berririk, izua
Gaurkoan ate talde joa! Ez dira nahikoak! Sukaldeko mamua. Eta nagusi! Zuk zeuk ikusi! Barruan otzikara! Gorputzean izu ikara! Inorrez dago salbu! Beni ezin naiz isildu! Adituaren iritzia. Izan liteke hau. Ezin dut sinetxi. Lasaigarria hartzea gomendatzen dizut. Ez. Ez hitzarrik egon behar dut. Ez dut bat ere lorik egingo mamua etorri arte. Seguru asko ez da inoiz etorriko. Etxe gehienetara joan da. Ze arrazoi izan dezake ba, ona ez etortzeko. Baina ez kezkatu, merezituen ongi etorria emango diogu. Orain jakin nahiko nukeena da. Nolakoa da mamu hori? Mamua nekatuta dago, eta gotzokiak nahi ditu. Halloweenerako giroa sortzen. Hau harrigarria izango da, liluragarria benetan. Lasai hartu atxeden, mamutxo polita. Mamutxo mamitxo maitea. Orain material ugari daukagu. Herrian misterio giroa zabaldu da. Eta garaiz Halloweenerako. Izuaren festa izango da. Gozokiak. Ja nahi duzun guztia, trabantxo? Gehiago izango dira Nikola izututakoan? Hartu nahi dituzun guztiak, baina Nikola ez dugu ikaratuko, ez da beharrezkoa. Biharko eguna izango da handiena, gure plan bikaina burutuko dugu. Izuaren festan agertuko zara denak ikaratzeko. Eta gero denei erakutsiko diegu mamuan orden, sekulakoa izango da. Bai ondo dago, orain banoa, gorputzaldi txarra dut, lan astunegia behar bada. Mamua ez da gaur etorriko. Nola dakizu ez dela etorriko? Gaueko 10 dira. Estatistiken arabera 8 eta 9 bitartean agertzen da. Joan zaitezke lo egitera. Ez lotara joango. Ez horixe! Alferrik prestatu aldugu hau guztia. Nire beldurrarekin lehiatu behar izan dut, aurre egin diot eta kontrolatu dut. Eta azkenean presnago borrokanako! Goazen hartxi! Nora, zertara? Ezin dut honela jarraitu, beldurrez eta egon ezinez. Geuk jarraituko diogu berari. Nien naiz inora joango. Beldurren diegia daukat zain geratzeko. Kontu hau argitu egin behar dugu behin betiko. Superlaguntza psikologikoa aktibatuta. Jarraitu horrela eta superradimena desaktibatuko dizut. Aurrera! Superadimena desaktibatuta. Asko zobeto. Zure adimena zaindu behar dugu. Helmuga, Jingle herria. Aktibatu mugimendu detektagailua. Detekzio eremua, 2 kilometro. Ai, ez dakit ze arraio gertatu zaidan. Hotzakilik nago. Ai, haze gorputzaldi txarra. Ai, hemen txexeriko naiz atxeden pixka bat hartzeko. Ai, zer da hori? Nikola? Nikola! Nikola! Lagundu! Mugimendua detektatuta. Distantzia objekturaino 1 metro. Garaiz gaude itzultzeko. Itzuli? Ala ez itzuli. Itzuli? Ala ez itzuli. Itzuli? Ala ez itzuli! Nora zoaz? Itzuli! Itzuli txatar multzo zekina! Nikola! Nikola! Robot dartaburua! Txatar multzo inozoa! Ez dut hemendik jarraitu nahi! Ez! Nikola! Nikola! Ai... Nire irudimena da! Ez da benetakoa! Irudimena! Neure irudimena da! Ez da benetakoa! Nikola! Nikola!
nahikoa da. Zatozona! Neuk emango dizut zuri, izara ipeltaria! Mamua harrapatu dut! Arnasarik hartu! Nikola, ondo zaude? Bai. Mamua harrapatu dudala iruditu zait. Edo traban, ez dakit ziur zein izan den. Mamua harrapatu duzu, eta traban ere bai. Bera izan da, berakito nau! Ez da dila urbildu! Orduan, mamua traban izan da? Orduan egia da ez dagoela mamurik? Antza denez mamua traban zen. Zergatik dauka kolore horia. Gozoki gehiagian duelako. Hiletxuei askotan gertatzen zaie. Lagunak! Zer gertatu da orain? Neure errua izan da dena. Materiala behar nuen igandeko alea argitaratzeko eta pelikula etzitzai gustatu. Beraz, neuk sartu dut. Albisteengatik. Herriak egunkaria edukitzeko eta dena kontatzeko asmoa nuen. Bai? Noiz? Gaur bertan, izuaren festan zuek denok ikaratu ondoren. Lehenengo denok ikaratu? Uaa! Eta gero egia azaldu. Oso argia. Bai badakit, lagunik karagarria naiz. Benetan sentitzen dut. Barkatu, mesedez. Ez dut berriro egingo, barkatu, mesedez. Ez. Kaixo, ongi etorri nire bideokanalera. Zuzenean ari naiz izuaren festatik. Ni ikaragarri izutu ninduen festa da. Eta traban banana kolorekoa utzi zuena. Bai, Katalini barkatzea erabaki dugu. Norbaitek antolatu behar ditu gure festak. Txantxa zen. Edo agian ez, baina gauza bat ikasi dut behintzat esperientzia honetatik guztitik. Ez dudala beldurrik izan behar. Antolatu behar ditu gure festak. Txantxa zen. Edo agian ez, baina gauza bat ikasi dut behintzat esperientzia honetatik guztitik. Ez dudala beldurrik izan behar. Monstruak ez dira benetakoak. Neure irudimenean baino ez daude. Zaila izan da, baina lortu dut izua gainditzea.